eta segurazki gure plazetara gerturatzea bezalakorik ez dago, gazteak bestelako kultura ekitaldi batzutan ere parte hartzen dutela. Orain, nahi bezain beste, hori galdetu beharko diogu gure gaurko lehen gonbidatuari, Endika Saez de Adana, arratsaldeon. Arratsaldeon zuei. Izan ere zu dantza kontuetan aritzen zara, ezta? Dantza bilguneko kide zarelako, eta kezka baduzue zuek, hor ikusten delako orain arte dantzari eta eutsi diogula, belaunaldiz belaunaldi, baina hor ote da koska bat, ez? Belaunaldi bat nahiko kostatzen zaiona, eta horri konponbidea nola eman, besteak beste erabaki duzue dantza gazteen topaketa egitea, ekainaren bukaeran, esan dugu izena emateko epea horrentxe dagoela zabalik, baina zein asmorekin antolatu dituzue topaketa hauek? Asmoa zen, zuk esan bezala, COVID garaiatik atea ginenean, hasi ginen gogo eta prozesu batean, eta berriro garai horretatikan dantza taldeak ateratzeko asmoz eta susperraldi bat emateko asmoz, eta konturatu ginen, zegoela, ikusten genuela, arazo bat sortu lehikela mendik eta urte batzuetara. Izan ere, hasi ginen ikusten nola dantza taldeak umez josita daude, jatzen da momentu bat, non 15, 14, 16 urtetan, jende hori desagertzen da dantza taldetik, eta belaunaldi hori galtzen dugu, behintzat urte batzu duz. Gero ikusten dugu asko bueltatzen direla, baina 16, 25 urte arte galtzen dugu... Nagusienak ere bai, gero bueltan ikusten ditugu, ezta? Eta maiz ez dakit jubilatu elkartekoak eta alakoak ere ikusten ditugu, dantzan, ez? Berbada hori garai batean egin ez zuten damu horrekin, berriz ere egitera, baina hortxe, zuk aipatu duzu ez, eta nahiko identifikatuta daukazu ez, ze adintartean dagoen hor zuloa. Fijatu dugu bai adintarte horretan, ikusten dugu adintarte horretan jendea juten dela batez ere futbola itea, pilotan jolastea, edo bestela saskibaloia, edo beste kontu batzuetara. Bai, zer da, dantzarena besteak baino gogorragoa, alako pereza edo emateko, edo... Ez daki gogorragoa den, baina bai badokala elkarte horiek nola funtzionatzen dutenen zer ikusia. Jendea futbol talde batean sartzen da, entrenatzen du, jolasten du, eta listo. Hemen ikasi edo, indartu nahi duguna da dantza taldearen parte direla sentitzea. Hau da, beraiek ere erabakiak hartu beharko dituzte, eta momentua ailegatuko zaie dantza taldearen erro guztiak hartzeko eta aurrera juteko. Bai, ez dala dantzara joatea eskolara doanak bezala, ez? Erakutsiko didate dantza bat, jasoko dut eskola hori, eta kitxo. Horrez dago implikaziorik eta zuek bilatzen duzuena da parte hartze aktibo bat, ez? Ikus dezatela dantza talde batek berez dauzkan osagai guztiak, fase guztiak, lan guztiak, ardura guztiak eta gozamen guztiak ere bai, ez? Hori da. Dantzaren atzean badaude gauza asko, badaude baimenak eskatzea dantzatzeko, musikariekin koordinazioa, kasu askotan eta hori ere aipatu behar da, diru larri dabiltzaten dantza taldeen atzean subentzio publikoa daude, horiek eskatzeko egin behar den papeleo guztia, dantza talde baten atzean dago, elkarte batek bere atzean daukan guztia. Eta hori bada, jende gazte berri hori erakartzeko helburua bat, ez? Baina bestea ere bada, dagoeneko ari direnak, horien artean ere, sarea josteko eta ere aukera proposa izan daitekela, topaketa horretan, danak elkarren berri izatea eta partekatu izatea, ez? Guk arazo daukagu, guk ala konpondu genuen... Hori da, eta gogo eta prozesu horrekin zuk esan bezala, ikusteko ze eredu dauden beste herrialde batzuetan, baina baita ere ikusteko beraien herrietatik aparte badaudela dantzariak eta Euskal Herrian dantzari pilo badaude, Euskal Dantzarien Biltzarrean uste 2500 inguru daude federatuta, baina badaude beste hainbat dantza talde federatuta ez daudena, eta horren edo elkarte handi horren parte ere sentiaraztea jende gaztea. Ekainaren 30-tik uztailaren 2 izango dira, eta Asparrenan gainera, egitarau ere prestatu duzu oparoa, ez? Horretan gaude, pixka gauzak fintzen, esan bezala hori ekainaren 30ean hasiko gara, uztailaren 2, garaian izango da, Asparrenako udalerrian, jendea animatzeko eta esango dute Araiako jaiak izango direla asteburu horretan. Eta mutxarra hori, Asteburu horretan, eta beraiei ere udaletxeari eskerrak eman behar diogu, prestutasun osoa jarri dute, eta beraiekin orain elkarlanean gaude, ahalik eta hoberen ateratzeko lehenengo gure topaketa hau.
Bai, eta bertan izango da, gogoetarako izango da tarterik, noski ez, inguruak eta alakoak ere izango dituzuelako, pixkat eztabaidatzen edo aritzeko edo, baina, bueno, ikasteko eta ere balioko duela, ez? Bai, asmoa da, esan bezala, gogoetarako esparru bat izatea, baina ez soilik hori. Gure asmoa da ostiralean jendea etortzea eta, bueno, pixka kokatzea, non egingo duten los, zeinekin egongo diren, elkarre ezagutzea ere. Asmoa da ostiral horretan bertan dantza plaza bat antolatzea. Eta bai, larun bat goiza pixka dedikatzea gogoeta horri eta ikustea bakoitza ze arazo, ze keska, ze zalantza dituen, eta horrekin batera pixkanaka eguna aurrera jun ere, dantza artean ere aurrera jun, eta igandean gogota horiek aman komunean jarri eta horrekin berriro buelta bat emate horri. Eta izena emateko epea, esan dugu, martxoaren 24 arte zabalik, propio sortu duzuen webgunean, ez? Hori da, agertzen da nahi badute ere Euskal Dantzarien Biltzarreko webgunean ere, ikusiko dute egunkarietan, hasi que